Makete bakoitzaren goialdean menu bat agertzen da. Menu honetan aukera ezberdina daude, baina batzuk erabili ahal izango ditugu eta beste batzuk ez. Doako bertsioa erabiltzen ari garenez, aukera batzuk ezin izango ditugu erabili. Ezkerretik hasiko gara. Kanba honetan klik egiten badut, ona eramango nau. Kasu honetan ez diot klik egingo, baina gure hasierako menura bidaliko gintuzke. Artxibo honetan, guk egin ditugun aldaketa guztiak gorde ditzakegu, baina jakin beharra dago, automatikoki zerbait aldatzen dugunean, Canvak gorde egiten duela. Adibidez, planeta hau ezabatu egingo dut, eta jartzen du, cambio sin guardar, eta laster, hemen konturatzen baldin bazarete laster, guardando agertzen da. Azkar atera da, baina bera bakarrik gordetzen dizkigu aldaketa guztiak. Noski, zerbait egin badugu eta egindakoa ezabatu nahi baldin badugu, atzera joan nahi baldin badugu, deshazeri ematen diogu, eta planeta itzuri egiten da. Eta rehazeri ematen baldin badiogu, ezabatu egiten da. Hemen dagoen beste elementua oso garrantzitsua da. Deskargar. Deskargarri ematen baldin badiogu, gure dokumentua, ordenailua deskargatuko dugu. Kasu honetan, PDF bezala deskargatuko dugu, baina aukera dago ere irudi bezala deskargatzeko. Gainontzeko aukerak erabili daitezke, baina guk ez ditugu behar.